Azken bi asteetan bost lanuzte egin dituzte, aurrera pausorik izan ez denez, bihartik aurrera, garraio eta jolastokietako monitoreak greba mugagabean hasiko dira. Bosteun langile dira arlo honetan lan egiten dutenak eta ia 15.000 umeri ematen diete zerbitzua. Ez aurrezkuntzakoak, ez lehen hezkuntzakoak ere, ezin dira autobusean bakarrik joan zeinderirik gabe. Beraz, familiarekin joan beharko dira eskolara, eta aurreko egunetan ikusitako irudi hau errepikatu egingo da. Bihar hasiko da greba mugagabea, baita bihar ere Eusko Jaurlaritzak kontratatutako enpresekin bilera bat izango du, arazo guzti honi irtenbidea aurkitu ahal izateko. Ela, LAB, UGT eta Komisiones Obrera sindikatuek deitu dute lanuztea. Langileak azpi kontratuen bidez ari dira lanean, hitzarmen itxi bat eskatzen dute, baita soldata igoera ere langile publikoekin parekatzeko.